Bueno, Eguerri Angustio y Eta Millasqueretor esker Gasteisco, gasteizko Cultur, kultur AC, Antola Tutaco, Casetaricha, Bertara y Ardunal Dietara. Gorcoan, Escuin muturren Orcaco, Babesesíar en Amallera. Itzal Díaz, Sangodugu, e, Ane, Irazabal, Casetarian en Escutic. Bueno, buenos días y gracias por vuestra presencia. Dentro de las jornadas sobre periodismo organizadas por el Servicio de Cultura del Ayuntamiento de Vitoria gasteiz Asistiremos esta mañana a la conferencia titulada Escuin Muturraren a eh, Babeses y Arena Estamos ante el final del cordón sanitario. A la extrema derecha eh, será impartida la conferencia en, íntegramente en Euskera. Por si hay alguna algún, alguna despistada va a ser en Euskera. Eh, bueno, okay. ane eite beren eh, berri emaillada berliñen eh, talenago e eh, roman cairo eta Jerusalemen ere izandakoa. Migrazioetan eh, espezializatua da eta hanek estaldurak egiten ditu Europako eta ekialde hurbileko ere muetan. Mikel eta Carlos eh, Zurutuzarekin batera, ekialde hurbila muñak eta ertzak eh, elkar argitaletxeak argitaratua mila mazazpian liburua eh, idatzi zuen. Bueno, decía que eh, Ane Irazabal es corresponsal de ITV en Berlín, que antes lo fue en Roma, en el Cairo y en Jerusalén. Está especializada en migraciones, Ianez realiza coberturas en las áreas de Europa y Oriente Medio. Junto con Mikel Ayestarán y Carlos Turutuza ha publicado el libro Equial de Urbilla, Muñak eta Erzak, en la editorial Elkar, en el año 2017. Anek egindako lanari esker, zenbait, jas, eh, zenbait zari eh, jasoditu. Alano la, 2008. Euskal Kasetaritzazaria, Euskal Kasetarien Elkarteak eta Kasetarien Euskal Elkargoak emana, eta prentsa idatzizko argia zaria 2000 amazazpian ere. 2000 emeretziko Eurobask gazetaritza zaria Europako mugimenduaren Euskal Kontseioaren elkartearena, eta Holland eziak e, gainditu e, dokumentalagatik jaso zuen zari hori. Ikusentzulezko e, lanen modalitatean. Eta 2000 eta hogeita Komunikando Futuro Alejandro Etxeberria fundazioak deitzen duen, etorkizun handiko komunikatzaile gazteen saria ere eskuratu zuen. Digo que ANE ha obtenido eh, numerosos reconocimientos, entre ellos el Premio Periodistas Vascos en el año 2017, concedido por la Asociación Vasca de Periodistas y el Colegio Vasco de Periodistas, el Premio Arguía de Prensa Escrita en el año 2017, el Premio de Periodismo Eurovask 2019 de la Asociación del Consejo Vasco del Movimiento Europeo, por el documental Holland Esiak", Esiak Inditu en la modalidad de trabajos eh, audiovisuales. así como el premio Jóvenes Valores de la Comunicación 2022 otorga, de la Fundación eh, Comunicando Futuro eh, Alejandro Echeverría. Bueno, eh, besterik gabe hitza emango diot irazabali, gogoratu hitzaldia maitzerakoan galdera eh, txanda bat zabalduko dela, mesedez galderak izan eskero zaia, zaia, zaia zaitezte galderak zehatzak izaten, anek hobeto erantzun alizateko, altzatu eskua, itxaron mikrofonoa jaso arte, Eta Galdera, y Coan, Ituli, Micrófono, Gutacó, bat, eh, Persona Batí, Mercedes, muy eh, Araci, eh, es que Esquerricascom. Bueno, digo que voy a pasarle ya la palabra a Ane Irazabal. Eh, recordarles que al finalizar la, la ponencia se abrirá un turno de preguntas. A la hora de realizar las preguntas eh, intentemos ser lo más concisos, concisas posibles. Eh, que haya una pregunta y no tanto un comentario para que Ane pueda... Responder a esa pregunta. Eh, por favor, esperad a recibir la, el micrófono, hacer la pregunta y devolver el micrófono a, uno de, a una de las personas de, de la sala. Eh, por favor, apagar silenciar los móviles. Es que erigasco, todo tuyo. ¿Qué yo, Bueno, a Gusti hoy. E, bueno, lehenik eta behin gustatuko litzaidak izatea, e, oso polita dela inbeste jende ikustea Euskaraz egindako itzaldi batean, eta ikusita gaur bota duen zaparra da. Eta, eta esan, jo, horren ba, beste jente ikustea e, itzaldian ba, ba, bat ez ikusita, jo, euskaraz dela eta oso polita da gire esan. E, beraz, ezkerrik asko etortzeagatik. Eta, e, bueno, itzaldi honetan saiatuko nahi azaltzen, e, pixkat eskuin muturraren evoluzioa azken urteetan, eta saiatu klabe batzuk ematen ikusteko norantzkoa zen. Hau da, ia, e, iragan urteetan, Alemanian eta Europako beste hainbat herrialdetan ikusi dugun, e, babesesiaren, hau da, ultraeskuinaren aurkako babesesiaren amaieraren aurrean aurkitzen garen, ala ez. Eta benetan, datozen urteetan ikusiko dugun, e, Europako, esango nuke kantzileria edo gobernu gehienetan, ba, e, benetako ultraeskuina bat gobernatzen, toki askotan ba, nolabait nabaritzen hasi garen bezala. E, itzaldi honen hasierarako aukeratu ditut lau argazki, lau politikari. Lehena, nik uste dut dagoeneko denok ezagutuko duzue, Giorgia Meloni, Italiako lehen ministroa, 2000 eta hogeita bian hautezkundeak irabazi zituen e, Italian, eta gobernatzen du une honetan, eskuin muturreko beste alderdi batekin, Mateo Salviniren legarekin, eta Silvio Berlusko niren e, fortza italiarekin. Izango zela, nik esango nuke, pixkate, konparazio bat egiteko, eskuin tradizionala, hau da, alderdi popularra. Bestean, e, Viktor Orban, Viktor Orbanek e, pf, nik esango nuke errekor guztiak gainditu dituz, e, gobernatu zuen lehen aldiz Hungaria mila beratzieun da laurogetama sortzitik bitabira gero botere utzi zuen eta orain etenik gabe gobernatzen ari da bi etik hamarretik. Azken aldiz bi mila irabazi zituen e, berriz ere hauteskundeak, eta pixka bat gero azalduko dugu martxan jarri du edo indarrean jarri du, E, Azkenaldi hontan demokrazia iliberal bezala ezagutzen den erregimen politiko bat. Gero behian, hau da hau agian ez duzu zuen beste tino kuprala deitzen da, eta da e, Alemaniako e, eskuin muturreko alderdiaren liderretako bat. E, Alemaniarentzako alternatibaren liderretako bat. Alemaniarentzako alternatibak dauka lidergo korala. Ez dauka bakarrik lider bat, bi pertsona dira, eta bera da horietako bat. Eta da agian ordezkaririk polemikoena. Eta azkena nola ez, Marin Lepen, Frantziako ultraeskuinaren e, ordezkari nagusia, eta uda honetan ia, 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 ia ba, boterera iritsi dena, eta zorionez, ba, hor, ba, bezesiak funtzionatu du. Orduan, e, bueno, ba, pixka eta adibide hauekin, Hau zergatik ezta bil, a ber. Ai. E, begira, mapa honetan, e, ikusten da pixkat non gobernatzen duen une honetan ultraeskuina. Edo gehi, e, alderdi gehiengo bezala, edo koalizioan, ez? Nun dagoen une honetan ultraeskuina boterean e, Europako batasunaren baitan. E, lehen komentatu dugun bezala Italian, Georgia Melonirekin, Kroazian kontserbadoreako gobernatzen dute, hau da, e, lehen ministroa kontserbadorea da, baina ultraeskuinak e, babesa eman dio gobernatzen jarraitzeko. Ungarian, Viktor Orbán gehiengo absolutuarekin, Eslovakian Robert Fitzo, agian esagutuko duzu ez, e, duela hainbat hilabete e, tiro zerasotu zuten, eta ospitalean oso, oso larri egonda. da, Eta gero badaude bi, alderdi, bi, bi adibide oso garrantzitsu eta oso arduragarri. Lehena da Finlandia. Finlandian e, lau alderdi osatutako koalizio bat dago, eta koalizio horren baitan ultraeskuina dago. Eta erbeeretan berdin. E, azken hauteskundeetan girt e, bilderzen, e, eskuin muturreko alderdiak irabazi zituen hautezkundeak, Gehiengoa berak lortu zuen, eta orain badago bebai, e, lau alderdi osatutako koalizio bat, eta bera ez da ministro, atzera bota du bere burua eta ez du bere burua orkestu ministro moduan, baina bere alderdia badago gobernuaren baitan. Eta gero hemen ez da gertzen, baina Suedian, Suedian, e, eskuin mutura ez da gobernuaren zati bat, ez da gobernuaren kide, baina kanpotik ematen dio babesa gobernuari, eskuiniko gobernuari. Orduan, influentzia dauka gobernuan. Adibiderik garrantzitsuenak hemen ulertzeko nola poliki-poliki Europan erortzen ari den babesesi hori dira Finlandia, Erbeerak eta Suezia. Ze eskandienabiako herrialdeak beti hartu ditugu demokraziaren simbolo gisa, nun eskubide sozialak berretxita zeuden, nun politika asko indarrean jartzen zituzten, ba, ba ongizate estatu hori babesteko, eta azken urte honetan ikusi dugu ba, Eskandinaviako herrialde nagusienetan eta e, erbeeretan, ba, beso e, ezi hori nola erori den. Eta gainera normaltasun guztiarekin. Eta e, gustatuko litzaidak e, aztea Italiarekin, ze... E, orain Alemanian bizi naiz 2021 batetik, baina Alemaniaren aurretik 5 e, urte pasan ituen Italian, ta niretzat Italia oso adibide garrantzitsua da ze historialariek beti jotzen dute eh, Europako laborategi bat izango balitz bezala. O da. italian gertatzen dena gero beti beste herrialde batzuetara zabaltzen da. Zergatik, ba, e, ogei garren mende hasieran haiek izan zutelako, haiek izan zirelako lehenak erregimen fasista bat indarrean jartzen Benito Mussolini rekin. Mila bederatzi da, laro geta dan, Trump baino, hogeta marrurte lehenago, haiek izan zuten lehen aldiz, gobernu buru populista bat, Hau da, Silvio Berlusconi da, Bolsonaroren eta Trumpen eta gero etorri diren guztien aita politikoa, eta nik esango nuke gaindi ezina. Eta e, Italia izan da, orain, lehen aldiz, benetan gobernu neofasista bat ba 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 daukana duela duela bi urtetik, ez? Ta hemen badaukat bideo bat, hau agian ziurraski ikusi duzu eta Giorgia Meloniren mitin bat, boxen mitin bat Andaluzian, Andaluziako autoezkundeetan. Ikusteko pixkatxo bat zeintzuk dira Giorgia Meloniren ba oi, zeintzuk diren Giorgia Meloniren simboloak, ez? Bai, sentuten. Strafelio so, Jarriko dute. Eh? Soy una mujer, soy una madre, soy italiana, soy cristiana. No me lo pueden quitar. No me lo van a quitar. Perdón, ver el emada, eh, Soy una madre, soy una mujer, soy cristiana. Etan ni cañera, cuando eh, duela. sei bat urte Jorria Meloni elkarrizketa, elkarrizketatzeko aukera izan nuen, orain diketzen oso politikari indartsua, bere alderdia oso baya, isolatuta zegoen, eta esan zidan, eh, jo zai el presidente del partido. Jo zai el presidente de mi partido. Eta bere buruari buruz beti hitz egiten zuen, e, maskulinoan, ez? Eta orain, boterera iritsi denean, boterera iritsi denetik, eta benetan, presidente del konsilio edo gobernu burua denetik, deitu behar zaio el presidente. Eta orduan, e, bera boterera iritsitik, iritsi denetik, jarri, e, martxan jarri dituen erreforma gehienak izan dira, e, edabide publikoa kontrolatu, botere judiziala bere kontrolpean jarri, Eta gero, erreforma ultrakontserbadore bat indarrean jarri Italian. Eta Italia, agian zuetako batzuek ezagutuko duzue, berez oso herrialde kontserbadorea da, sozialki oso kontserbadorea da. Eta e, meloniren e, estrategia oso argi dago gero beste herrialde batzuetara nola zabaltzen denez. Eta hemen dago, nik esango nuke, Europako eskuin muturraren adibiderik nagusiena eta da Viktor Orban. Eta da, Viktor Orban. Esan dudan bezala, Ungariatik azken aldiz 2008-etik gobernatzen du, berak ere, e, erreforma handiak martxan jarri ditu, batez ere, edabide publikoak bere hartzeko, hori nolabait gobernu guztiek egiten dutena da, baina agian, nobedadea Viktor Orbanena izan da, bere lagun oligarka guztiek erosi dituztela baita edabide pribatuak. Orduan, Ungarian ez dago une honetan telebistarik, irratirik, egunkaririk, aldizkaririk, Viktor Orbanen kontra egiten duenik. Ze edabide guztiak dira, edo publikoak, hau da, gobernuarenak, edo pribatuak bere lagun oligarkenak. Eta e, indarrean jarri duen botere judiziala, e, indarrean jarri duen erreforma judizialak jarri ditu, bere alderdiaren e, orbitan zeuden epaile gehienak. Viktor Orbaren estrategia da, Europako batasuna barrutik boikotatzea. Hau da, Europako batasunean e, hartzen diren neurri gehienak, berak, e, azkenean Europako batasunean herrialde herri alde bakoitzak bere boto, botoa eta botere propioa daukanez, e, demokrazia zabala denez bozketetan, egiten duena da, edo azken urteetan eraman duen estrategia izan da, e, dena barrutik boikotatzea. Eta zein da, Europako batasuneko lider gehienek nolabait hori horri aurre egiteko erabili dutena, Ba, E, orbani e, diru, dirutza ematea, berak besteen alde bozkatzearen truke. Orduan normal, azkenean orbanek egin duena izan da Europako batasuna erosi, barrutik boikoetatu eta azkenean beste alderdiek egiten dutena da, ba, dirua eman, hau da, Alemaniak frantzak egiten dutena da, dirua eman, gero orbanek haien alde bozkatzearen truke. Ai, barkatu, eta hau da, Now the West is at war with itself. We have seen what kind of future the globalist ruling class has to offer. But we have a different future in mind. The globalists can all go to hell. I have come to Texas. Uh, <coughs> Bueno, berak, berak, esaten duena da, berak dauka, e, eh, pixkat, bera da, Europan teoria del reemplazo edo or, ordezkapenaren teoriaren eh, ordezkaria, ez? edo simboloa. Orduan, berak esaten duena da, eh, botere globalisten e, eh, erruz, Europako balio tradizionalak, familia, erligioa, eh, nolabait zuria izatearen e, balio erantzi hori arriskuan daudela, eta berak proposatzen duena da, ba, Ungaria bilakatzea paradisu bat balore horiek e, ba, babesten dituen entzat, ba, babesten dituzten herritarrentzat. Orduan, E, bastakit, Estatu batu etatik e, LGTBIQ politikak edo WOk esaten den WOK politika horiek babesten dituztenen aurrean, edo migrazioarekin mugak irekin nahi dituztenen aurrean, edo multikulturalismoan sinisten dutenen aurrean. Guk, Hungarian aurkezten duguna da edo proposatzen duguna da herrialde kristau zuri bat ordenarekin garbia eta bueno ba balio horietan sinisten duzuen guztiok ona etor zaitezkete bizitzera gainontzeko guztiak ez. Eta egia da ikusten ari garela eskuin muturraren partetik migrazio bat nahiko kurioso azken urte hauetan jendea Hungariara bizitzen e, bizitzen joaten ari dela ba, Ungariak hori ordezkatzen duelako kopiskatai entzat, eta arriskuan sentitzen baldin badira, ba, Alemanian, Frantzian, eta Ungariara bizitzera etorri hemen, ba, boztuko zaituztegu, ez? Eta, eh, nik esango nuke, adibiderik eh, agian arriskutsuena, ze e Europako eskuin mutur guztien artean erradikalena inolako zalantzarik gabe, Alemaniako alderdi ultraesku indarra da, hau da Alemaniaren txako alternatiba da. Eta hemen oso arduragarria da ikustea nola oraindik ez dira boterera iritsi, bakarrik gobernatzen dute e, bailara txiki batean eta kantoi batean, eta gobernatzen dute gehiengo absolutuarekin irabazi dutelako kantoi hauteskunde horiek, orduan gainontzeko alderdiak ezin dira batu haien aurka. Baina, eh, azken urte hauetan eta batez ere ni Alemanian bizina, bizina izenetik, 2008 batetik, ikusten ari gara, gorakada oso-oso proportzionala eta erregulara eskuin muturrarena. Alemaniarentzako alternativarena. txako alternatibarena. Hau da, eh, ba, iragan eh, ekaian, Europako hauteskundetarako, eh, haien mitin batean ateran nuen argazkia eta esaten duena gutxi gora bera da, eh, Europa salbatu dezagun, Mundua, barkatu, mundua salbatu dezagun, eta gaitezen Alemaniatik. Hau da, Alemania izan da dila berriz ere munduaren salbatzailearen simboloa. Klaro, hau ikusita Alemaniaren historia, ba, ba piskate, beldurgarria da ikustea nola, erabiltzen ari diren iraganeko, hogei garren mende hasierako simbolo horiek berriz ere, e, ba, bi eta lauan, ez, hogeita bat garren, hogeita bat garren mendean. E, Alemaniaren txako alternatiban dut zuetako gehienek irakurri duzuela zerbait aien inguruan edo dakizuela pixkat zer den, baina oso fenomeno kuriosoa da ze e, alderdia sortu zen 2000 eta amairuan eta e, alderdiko sortzaileak ez ziren oso pertsona guk estereotipo, estereotipokia agian erradikaltzat jo ditzazkegunak, ze Alemanian alternatibako sortzaileak izan ziren unibertsitateko irakasleak, hau da, akademikoak, e, politikariak, baina ez e, funtsean mugimendu erradikaletatik zeatozenak, oza, ziren intelektualak egin bat eta unibertsitateko irakasleak, asko, historiako katedradunak, eta e, nolabait, iruditu zitzaien edo, edo erabaki zuten momentua zela Alemanian sortzeko aserrearen edo protestaren alderdi bat. Ez ados, bere garaian Angela Merkelek ba indarrean jartzen zituen politikekin, ez? Eta beti eskuin muturrak Alemanian beti izan du lema bat, eta nik esango nuke eskuin muturrak mundu osoan eta da. E gero eta txarrago joan dena, guretzat gero eta hobeago. Osa, kuanto peor baian las cosas, mejor para nosotros, ez? Hori izan da beti haien, e, beti haien lema. Orduan, probetxo hartu diote, Alemaniak azken urte hauetan pairatu dituen krisi nagusiei. Lehena izan zen errefusatuen afera, 2000 eta Alemaniak e, milioi eta erdi asilo eskatzailea sozituen ofizialki herrialdearen e, baitan, Eta bere bueno, ba bere momentuan Angela Merkel Kantillerrak ere kalkuluak egin zituen eta esan zuen, bueno, guk milioi eta erdi soko ditugu. Eta ateak irekisizkien. Eh Alemaniarentzako alternativa orduan jaso zuen atentzio mediatikorik handiena, asizelako koprotesta kantolatzen eta manifestazioak egiten errefusatuen harrera etxeen aurrean. Eta kanpaina politikoa ba, izugarri berotu zuen, xaxatu zuen e, afera honekin, drama, drama honekin. Hori horrek zer ekarri zuen, ba, alderdia sortu zen 2008an, errefuxatuak iritsi ziren 2008an, ba, 2008ko ba, Alemaniako hautezkunde orokorretan, Alemaniaren alternatibak ordezkaritza politikoa lortu zuen e, bundestakean, parlamentuan. Eta orduan, jente guztia zizen, bona ber, zer, zer egingo dugu. Eta nik esango nuke Angela Merkelek akatz asko bete ditu, baina Angela Merkelen legatu politiko nik esango nuke gauzari garrantzitsuna izan zen, inposatu egin zuela, zeger gera, gainera gauzak inposatu egiten zituen, oso, oso lidergo gogorra zuen, berak inposatu egin zuen, e, udalerri mailan, eskualde mailan eta federazio mailan ezin zela inolako akordiorik egin Alemaniarentzako alternatibarekin. Baina ja etzen ezin zela koalizio bat sortu haiekin edo zen, ezin zen haiek boskatzen zuten gauza bera boskatu. Hau da, e, Alemaniaren txako alternatibak boskatzen bat zuen e, lege baten aurka, eh? zuk ezin zenuen haiek boskatzen zuten gauza bera boskatu. Eta e, urteen, urteetan zehar oso ongi funtzionatu zuen Alemanian e, ba, ba, udalerri mailan eta eskualde mailan eta batez ere federazio mailan isolamendu hau da, isolamendu politikoa. Zuek hitz egiten duzuenean gu bagoaz, zuek gauza bat proposatzen duzuenean guk ezaituzte gu kontuan hartzen. Edabideetan, Ez denetan, esan beharra dago, baina edabide askotan, eta hau agian konparatu dezakegu gurearekin eta beste inbaterrialdekin, isolatu egin zituzten ere esparrua askotan. Zer gertatu zen, 2008an pandemia iritsi zela. Eta pandemiari ere, ba, hartu zioten. Haiek nolabait m, hartu zutelako, ba, pixkate, ba, txertoen aurkako mugimendu guztia, e, konfinamentuaren aurkako mugimendu guztia, eta horre ere kalera atera ziren, ba, Merkelek e, indarrean jarri zituen politiken, politiken kontra. Eta horre ere handi hartu zuten plazetan, protestak egiteratera atera ziren, eta e, esan beharra dago, bimila pandemiaren ostean, egin ziren hauteskundeetan, hau da, Merkelek agur esan zienean, esan zionean politikari, 2008 batean, ba, e, emaitza historikoak lortu zituzten parlamentuan. Eta horia, hasi ziren japiskat, eh, Ordezkari politikoak urduritzen eta ikusten gora eta gora egiten ari zirela. Bai gero zer gertatu zen? E, Ukranian e, maila handiko inbazioak, errusiako inbazioak, hasiera eman zion. Eta hau Alemaniarentzako txako kriston kolpea izan zen. Zenik askotan esaten dut. E, e, Berlinetik e, Ukraniara dago, e, Donostiatik Kadizera dagoen distantzia bera. Orduan, Alemanian Ukrainako gerra, oso oso hurbiletik sentitzen hasi zen. Oso hurbiletik. Eta ez bakarrik errefuxatuak iristen hasi zirelako, Ukrainako errefuxatuak iristen ari zirelako, nik gogoan dut 2022ko martxoan, eh nik, bueno, inbasioa hasi ni Ukrainan nengoen eta gero ba, handik e, alde egin behar izan nuen, ze aur nengoen, eta orduan ezin nintzen angeratu, baina jarraitu nuen e, Ukrainako inbazioa Alemaniatik, eta nik gogoan dut 2008-biko -20 martxoan, e, Berlineko tren geltokira iristen zirela egunero, amar mila, amabos mila pertsona, amar mila, egunero, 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 egunero ez? Orduan, e, horri lotuta, Alemaniak amarkadetan izan zuen izugarrizko dependentzia Errusiako gazarena, ze Alemaniako produkzio industriala oinarritzen zen, guk produkzioa hemen mantenduko dugu, hau da fabrikak Alemanian mantenduko ditugu, soldata altuekin, soldata handiekin, baina horren truke Errusiatik gaz merkea ekarriko dugu eta horregatik ekoizpena oso merkea da guretzat, ez? Eta ez dugu deslokalizatu behar. Baina, e, e, e inbazioak estanda egin zuenean, mostu egin zioten iturria moztu egin zioten Errusiako e, gazari, eta orduan hasi behar izan ziren gaza bilatzen beste hainbat herrialdetan asko zere garestiagoa zen Amerikako estatu batuei erostea edo Katarri erostea, eta horrek eragin zuen Alemanian krisi energetiko bat, inflazioa, zorpetzen hasi zen, eta orduan Alemaniarren artean sentsazioa zen ai, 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 zer gertatzen ari da, ja ez gara lehen ginen potentzia, e, gaixotzen ari gara, gure ekonomia ez da inona, eta gero Alemaniei ezaie improvisazioa bat ere gustatzen, Alemaniarrek izan behar dute dena oso lotuta eta dena oso ondo antolatuta, eta derrepentean zerbait gertatzen denean, basoratu egiten dira, eta horrek ere eragina izan du eskuin muturraren e, e, gorakadan. Zehazkenean esan dutena da, begira zer gertatzen den guk kanpokoekin elkartruk ekonomikoak egiten ditugunean, guk babestu behar dugu gure ekonomia eta esaten genuena ez, gero eta gauza gero eta okerrago joan, guretzat gero eta eta hobeago. Eta arduan, zentzu hortan, ikusi dugu e, Ukrainako, eta hau errealitate bada, Ukrainako gerrak, maila handiko gerrak estanda egin zuenetik, eskuin muturrak egin du gora, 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 gora. Eta azken urteetan ez da izan hainbeste migrazioaren gatik, izan da askoz gehiago faktore ekonomikoaren gatik. Eta gogoratuko duzue Hitlerrek botere hartu zuenean, Alemania izugarrezko krisi ekonomikoa pairatzen ari zela, hogei mende hasiera lehen mundu gerra galdu egin zuelako, humilatuta zeudelako, eta Hitlerrek zer promestu zien Alemaniarrei. Guk berreskuratuko dugu Alemaniaren arrotasuna, gu izango gara berriz ere munduko potentzia, guk gidatuko dugu mundua, eta promesa horiekin, Hitlerrek lortu zuen Alemaniaren babesa hauteskundeak irabazi zituen eta e, eta gero horrekin poliki poliki joan zen ba estatu demokratikoa suntzitzen, ez. Horregatik han bizita beldur handia ematen du ikustea nola kontsigna politikoak errepikatu egiten diren iaia 100 ia, urteren ostean. Orduan, guzti honen ostean iristen gara e, duela hiru hilabete egin ziren Europako bozetara, Eta Europako bozetan Alemaniarentzako alternatibak Alemani osoan eskuratzen du botoen euneko amaboskoma bederatzia. Hau da, e, ia euneko amaseia. E, emaitza historikoak. historikoak. Baina gainera, e, arreta jartzen baldin badiogu Alemaniako mapari e, ikusten da Alemaniarentzako alternatibak indar handia eskuratu zuela ekialdean eta ekialdeko toki askotan ia boton euneko hogeta bost ogeta marrera iritsi zela. Eta oso deigarria da ikustea Europako hauteskundeetan hain emaitza onak lortu zituela, ze e, bozen aurretik bi polemika handik nolabait zipristin duzuten alderdia. Bata izan zen, eta hemen ditugu alderdiko bi lider. Bata da Alice Baidal, Eta beste bada Maximilian Kra. E, Aliz alderdiko liderretako bat, lehen esan dugu lidergo korala daukala. Eta bestea da Maximilian Kra, e, Europako bozetarako zerrenda burua izan zena. Lehenengoko polemika zein, zein izan zen. E, e urtarri gean, egunkari batek, Alemaniako egunkari batek, atera zuen ikerketa bat esaten, nola, Azaroan, iragan azaroan, Alemaniarentzako alternatibako lider batzuk batu ziren Potsdamen, Berlinetik oso hurbil, hotel batean mugimendu neonaziekin eta enpresariekin horrelako plan bat ezurmamitzeko milioika pertsona Alemaniatik deportatzeko. Orduan, plana zen Alemaniarentzako alternatibako lider batzuk batzen ziren enpresari neonaziekin e, politikariekin, e, epaileekin, mugimenduekin, eta esaten zuten, bueno, gu boterari eristen baldin bagara, nola e, eraman dugu nola jarriko dugu indarrean, deportazio plan bat, milioika migratzaile eta refusatu botatzeko. Baina ez bakarrik azken urteetan iritsi direnak. Baita, Alemanien jaiotakoak, baina igual gurasoak, ba, ez dakit, ba, siriarrak, e, kolombiakoak, e, ez dakit, espainiarrak, e, sa, bigarren belaunaldiko migratzaileak ze hauek, ez hauek Europako, Europa egoaldeko herrialdeekin ere oso arrasistak dira. Eh? Eta eh, hau ikerketa hau argitara eraman zenean, izugarrizko olatua sortu zuen Alemanian, milioika eta milioika pertsona kalera atera ziren Alemaniako hirietan manifestazioak egitera e, eh, eskuin muturraren aurka, ba haien indar erakustaldia egitera, esatera hau ez da posible, Eta egia da polemika hau atera baino lehenago, inkestek botoen euneko hogeta, hogeta iru inguru ematen zietela. Orduan, bueno, beherak adabat eragin zuen, ze jendeak esan zuen, ostras, hau egia da. Benetan, hauek badaukate plan bat, eta boterere iristen badira begira zerrengo duten. Eta aliz baidal lider honen Eh, horrezkaria edo laguntzailea bilera horretan egon zen. Eta emakume hau oso kuriosua da, bere politika guztia hau bundestakean parlamentu bat entzuten baldin baduzu, berak egiten duen politika guztia da, eh, eskubide sozialen aurka, LGTBIQ eh, komunitatearen aurka, eta bera, lesbiana da, eskonduta dago emakume batekin, eta bi seme baina gertatzen dena da bere familia Austrian bizidela. Austria eta Suiza artean bizidira. Baina bera, bere kanpaina guztia da eh, familia eredu tradizionala, estatu batuetatik importatutako guokismoaren aurka, ez dakiz zer, eta gero bera lesbiana da, eskonduta dago, eta bizemea labaditu. ez? Eta gero bestea, da, Maximilian Kra, Europako bozetarako eh, zerrenda burua izan zena, eta tipa hau zergatik izan zen polemikoa, ba, kanpaina betean, hauteskundeen kanpaina betean adirazpen batzuk eman zituelako e, egunkari bati, italiako egunkari bati, la republikari, esaten, e, bueno, ba, SS-ak, las SS, eh, guk ezagutzen ditugun nazismoaren talde paramilitarak, ba, intxarrak izan ba zeudela gente, bueno, ba, gente onatze zegoela eta bueno, ba azkenean ez zutela ain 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 gaizkia in beste egin, ez? Azkenean bueno, ba polizia batzuk bezala, ba bueno, ba batzuetan poliziek indarkeria dute, baina bueno, ba ba horrela dira, ez? Adirazpen horiek egin ostean, ain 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 e, erradikalak izan ziren Alemaniarentzako alternativa Europan zegoela Marin Lepenen familia politiko berean, Eta Marin Lepenek erabaki zuen botatzea. Ze beretzat ere <laughs> fuerti egeak iruditu zitzaizkion Maximilian Kraren adirazpena akorduan. Alemaria alternatiba, hain erradikala, Europako eskuin muturraren ere gehiegi dela, ez? Orduan, bota egin zituzten, eta orain Europako parlamentuan daude pixkat izolatuta ez dakitela oso ondo non katu. Baina, bi polemika hauen, e, bi polemika honen ostean ere, Botoen ia emneko lortu lortuzuten Europako bozetan eta Alemanian bigarren alderdirik bozkatuena izan ziren eskuin e, tradizionalaren ostean. Lehenengo CDU izan zen, e, demokristagoak, gero Alemaniarentzako alternatiba eta gero sozialdemokratak. Orduan e, gorakada hori gero eta gehiago nabaritzen da. Eta hemen badaude, e, eta hemen oso garrantzitsua da ikustea e, zer gertatuko den babesesiarekin. Ze, gora eta gora doazen bitartean, gora eta gora egiten duten bitartean, Alemaniarentzako e, Alemaniako analista asko esaten dutena da. Bueno, horrek esan nahi du, lehenago edo beranduago, behintzat, eskualde mailan edo lander mailan boterera iritsiko direla. Orduan, guk zer egin behar dugu hau gertatzen baldin bada. Ilegalizatu egin behar ditugu, ilegalizatu egiten baldin baditugu, hau agian ez da izango piskat horrek ez du asarretuko bere hautezleak eta horrek ez du oraindik e, egoera piskat okertuko. Saiatu behar gara haiekin akordio minimo batzuetara iristea, baina hori oso arreskutsua da, ze badakizu haiekin e, gobernatzen duzun edo haiekin akordiotara iristen zaren momentuan zu ere egiten zara, ez? Eta hemen badaude, Eskuin tradizionaleko bi ordezkari nagusiak lehen esan dugu Angela Merkel. Angela Merkel izan zen eskuin muturaren aurkako babesazia inposatu egin zuena. Baina Angela Merkel joan zenean gizon hau aukeratu zuten, Friedrich Merz. Eta bera da demokristauen liderra une honetan Alemanian. Eta berak pixkat tonua aldatu egin du. Eta azken esaten ari da, bueno, igual puntu konkretu batzuetan edo momentu konkretu batzuetan agian akordio puntual batzuetara iritsi beharko ginateke. Eta arriskutsuena da e, migrazioaren auziaren ostean eskuin muturraren diskurtsoa bere gain hartu duela eta ag, eta azkenaldian eskuin mutura baino diskurtso erradikalizatuagoak egiten ari dela. Hau da, adibide bat, eh. Und wenn Europa das nicht kurzfristig in der Lage ist zu ändern, dann haben wir nach Artikel 74 des Vertrages über die Arbeitsweise der Europäischen Union das Recht und wie ich finde, mittlerweile angesichts der Lage die Pflicht, eine nationale Notlage zu erklären im Hinblick auf die Flüchtlinge. Und dann ist das nationale Recht der Bundesrepublik Deutschland wichtiger als das europäische Recht. Das geht nach dem EU-Vertrag und das muss meines Erachtens und unseres Erachtens jetzt auch tatsächlich in Anspruch genommen werden. Und wenn Europa. <laughs> e, iraganazteko, solingeneko erasoen ostean, iraganaztean, e, e ez dakit jakingo duzuen, e, duela bi urte siriatik iritsi zen gazte batek, hogeita zai urteko gazte batek, e, musika jaialdi batean, solingen udalerrian, e, pertsona akabatu zituen, hil zituen, e, laban batekin sastakatuta. Eta, e, hau, hauteskunde e, kanpaina betean gertatu da, igande honetan bosak egingo direlako Alemaniako bi estatu federatutan, Turingian eta Sajonian, eta eh, horren ostean, atera da, demokristauen liderra esaten, Alemanian larrialdi egoera ezarri beharko litzatekeela honengatik. Orain, eh, testu inguruan jarrita, milioi, mi milioi eta erdi pertsona horien artean, egon dira erasoak egin dituztenak baina oso oso gutxiengoa izan dira eta une honetan une honetan ez dago larrialdi egoerarik ez siriako ez afganistango ez irakeko ez ukraniako ez dago ez dago iritxierarik hau da daudenak e... Piskat, e, ja, jaso dute haien arreta, geien bat, gehienak atzo komentatu genuen, euneko irurogeta marra, 2000 eta hamabostean iritsi ziren e, asilo Euroko euneko irurogeta marra, e, kontratu, kontratuekin lanean daude, berrunda berrogeta marmiak dagoeneko Alemaniako herritartasuna lortu dute, hau da, esan beharra dago, hau, historiak gero epaituko du, ez, ze oraindik sortzi urte pasadira, baina guk egin egun ebaluazioa da, pertsona horiek gehienak Alemaniako gizartean gizarteratu direla, lanean daudela, kontratuekin daudela, asko eta askok Alemaniako herritartasuna lortu dute, eta ez dira Alemaniaretik joango. Eta hau da, e, pixkat asaltzeko, e, lehen komentatzen e, genuena, ez? E, Europako autoskundeen ostean, asko ikusi zela Alemaniako, e, bi Alemanien banaketa. Hau da, gerra hotzean, Alemania ekialdea sozialista eta Alemania mendebaldea kapitalista. Eta eh, Europako bozetan ikusi da Alemania ekialdean, hau da, lehengo Alemania sozialistan indarrandia handia daukala eskuin muturrak. Eta orduan, e, eh, arrazoia ja asko esaten ditate, baina nola da posible lehengo DDR-en edo esaten den Republika Demokratika Alemana, hau da, lehengo harremania komunistan hain indartsua izatea orain eskuin muturra. Ez? Eta lehen esan dut, igande honetan hautezkundeak egingo direla, Sajonian eta Turingian. Eta e, e, bi aste barru Brandenburgon, dela beste beste estatu federatu bat hor Berlin ikusten duzu erdian, ez? Bueno, ba, e, arresia pasatzen zen, Alemania bitan banatzen zuen arresia pasatzen zen, orgoitik goitik urdin iun, urdin argi, hori argi, eta urdin argi. Osa, marroi ez ikusten den dena, gehi, hori argi hori, hori zen Alemania harremania e, sozialista, ez? Orduan, e, begiratzen, erreparatzen baldin badiegu e, inkestei, igande honetan egingo diren hautezkundetako inkestei, Badirudi, Turingian eta Sajonian, Alemaniarentzako txako alternatibak irabazi dezakela botan euneko hogeta bosteakin, euneko hogeta sortziarekin. Eta, e, atera diren datu esan batzuk dira, lehen aldiz bozkatuko duten emezortzi urteko gazteen artean, lehen aukera eskuin muturra izango da. E, e, estatu federatu horietan. Orduan, gehiengo absolutuarekin irabazten baldin badu, Hor, babeseziak ez du funtzionatzen, gainuntzeko alderdiak ezin dira batu. Eta, gehiengo absolutuarekin irabazten ez baldin badu, astelenean, astelenetik aurrera zer gertatuko da. Zer egingo du eskuin tradizionalak? Zer egingo dute gainontzeko alderdiek? Ze azkenean, euneko hogeta bosta da, asko da, hau da, gehiengo absolutuarekin e, irabaziko dute. Eta asko galdetzen didatenean, haber, zergatik daukana inbeste botere Alemaniarentzako alternatibak e, ekialdean, hor kontuan izan behar da, e, Alemaniako unifikazio hau da batasuna, etzela uste bezain erromantikoa eta polita izan. Ze, mendebaldeak ekialdea unifikatu zuenean edo irentsi zuenean, egin ekialdeko industria guztiak pikutara joan ziren, etzirelako kompetitibuak ezin zutelako e, sistema kapitalista batekin kompetitu. Hau da, e, urteak eta urteak amarkadak pasazituzten sistema sozialista komunista batean parte hartzen. Orduan, gazte asko joan egin ziren. Asko ikusi zuten, galtzaileak zirela, unifikazio edo batasun honen galtzaileak bilakatu zirela. Ze, e, pobretu egin ziren, etzuten lanik, mende baldera joan behar izan ziren. Mende baldeak, kriston agian ez da arrazakeria erabili beharko nukeen itza, baina bazterkeria handia e, inposatu zuen galtzaileen aurka. Hau da, ekialdeko alemaniaren aurka. Nik badaukat lagun aleman bat esaten didana, bera ekialdekoa da, sajoniakoa da, eta esaten dit. Begira, mende baldeko alemanak gehiago joan dira, Maiorkara ekialdera baino. Eta Ze badaukate horrelako mespresu bat ekialdearekiko, ez? Eta e, hori, lehen esan dudan bezala, eskuin oso ondo kapitalizatu du. Eta horregatik, e, lider gehienek kanpaina egiten dute ekialdean, eta horregatik, joaten dira e, ekialdeko eskoletara, institutuetara, e, gimnazioetara, gazte, gazteen boto hori erakartzera. Hau da, ikustera nola sartu daitezaketen haien tentakuloak gazteen artean. Ez duela urtebete oso oso polemikoa izan zen Brandenburgoko eskola bateko bi irakasle, herri txiki txiki bateko bi irakasle, Berlinetik berrogeta bos minutura, Berlin da, dik esango nuke munduko iririk multikulturalenetariko bat, irekienetako bat, e, eh, bat, Bueno, ba, Berlinetik berrogeta minutura zegoen herri txiki bateko bi irakaslek, e, nola bait? salak eta jarri behar izan zuten haien eskolaren aurka, ikasleen partetik mehatxuak pairatzen zituztelako. Ikasleen artean, umeek e, konsigna neonaziak erabiltzen zituztelako, esbastikak zituztelako, irakasleek hori salatu egin zuten, eta e, herrian, haien herrian agertu ziren, pankartak irakasleen aurka, haiek seinalatzen, herritik joan behar izan ziren. Orduan, egia da, guk uste duguna, baina askoz ere zabalduago dagoela, udalerri mailan, komunitate mailan, zentro kulturalen mailan, eta indar gero eta handiago hartzen ari dira. Orduan, Igande honetan Turingian eta Sajonian egingo diren hauteskundeak erabaki izango dira, horregatik ikusiko dugulako hau benetan den Alemanian babesesiaren amaieraren hasiera. honek ekarriko duen e, inflexio puntu bat gero 2025ean e, estatu federatu mailan egingo diren, hauteskunde orokorretarako, ez. Eta hau da eskuin muturra, hau e, da Turingiako Alemaniarentzako alternatibako liderra. Eta tipo hau dago, tipo honek dauka, bi epaiketa, prozesartuta dago, bere mitingetan inolako lotxarik gabe e, kontsigna naziak erabiltzen dituelako. Alemania, Alemaniaren tzat, e, e, gure e, bueno, mila lema, eta gainera, da, hain lotxagabea da, e, e, epaituta dago, epaitzen ari dira, eta bere historia irakaslea da. Eta aurrekoan ikusi nuen bere aurkako prozesua irekita zegoelako eta telebistan ikusi zitekelako eta galdetu zioten zergatik erabili zuen lema hori eta esan zuen berak etzekiela hori nazia zenik eta historia irakaslea da. Baina, e, eta, eta eske gainera bere estetika eta dena handia ematen du. Eta hau da, Turingiako, e, ba, eutreskuinaren e, liderretako bat. Bion joka deitzen da. Eta geratu bere izenarekin, zer ze, ze handia emango du. Eta, a ber, ja amaitzen joateko eta pixkat esperantzarako, oh, e, tarte pixka bat emateko, ze, jo, ba, ikusita... E, claro, nik Alemaniatik, Alemaniaren barnetik bizita eta ikusita, ba, ba ere gehiago nabaritzen dut ardura hori, ez? Baina esperantzarako tartea oizteko, nik esango nuke alde batetik ikusten ari garela bai Eskandinabian eta baita gian Alemanian babesesia erortzen ari dela, baina Frantziako hauteskunde horokorreku honetan argi utzi dute oraindik ere e, erritarrak mobilizatzen baldin badira eta alderdi demokratikoak mobilizatzen baldin badira izan liberalak, izan eskuinekoak, izan ezkerrekoak, e, posible dela eskuin muturra garaitzea. Ze Alemaniako hauteskundeen, eh, parkatu, Frantziako hauteskunde lehen itzulian, ia ziurtzat jotzen zen, ziurtzat jotzen zen Marin Lepenen, ordezkaria izango zela lehen ministroa, Frantziako lehen ministro berria, eta azkenean, badirudi ez dela ala izango. Eta hor, erritarren eta alderdi demokratikoen mobilizazio bat izan zen, agian, bakoitzaren interesak alde batera utzita, eta hori Macroni pixkat kostatu zitzaion, baina Agian, interes pertsonalak alde batera utzita, e, ba, ba eskuin muturaren aurka garaitzeko, eta lortu dute, ez? Orduan, niretzat oso adibide garrantzitsua izan dira, ikusteko posible dela, eta, eta egin daitekeela ez? Orduan, pixka bat, ba, esperantza pixka batekin ekina baitzeko. <laughs> e, ba, ba, hausia da, e, pixkatnik prestatutan hauken hitzaldia, e, ez dakite galderentzako agian e, eh, ba <gülüyor> <gülüyor> Bai, horre batek eh, beso altxatu du. mi esker e, eh, oso interesgarriagatik eta bueno, nire galdera da Alemanian eh, non dago eskuina na, eh, orain. Eh, zein da beh, haien estrategia edo zer, zer egiten ari dira. Oso Merkel joan zenetik oso, oso galduta daude ze. Merkelen, azken, eh, Merkelen estrategia izan zen eskuina zentrora eramatea ez? Eta eskuina zentroera eramaten Merkelek bere amasei urteetan erakarri zuen hautesle sozialdemokrat sozialdemokraten eta hautesle autes kontserbadoren botoa. Eta horregatik monten duzen hainbeste boterean, ez? lortu zuelako hori oso konplikatua izaten da, baina Merkelek lortu zuen ba, politika alde bateko eta besteko politikekin erakartzea, ba, historikoki sozialdemokrata ziren askoren botoa eta gero kontserbadoreaena ere, ez? Baina Merkel Juan Denean Edo zer gertatu da, ba, oso eskuinera zeuden horien botoa gehiago erradikalizatu dela, ze ez dira ordezkatuta sentitzen. Eta orain lider berria, Friedrich Merz, asko zere kontserbadoreagoa da, asko zere eskuinekoagoa, eta pixkat galduta dago, ze ez daki e, al, nondik hartu. Eta orduan, bere estrategia, azken aldiontan izan da, ba, migrazioaren hauzian eta ekonomiaren hauzian, e, E, kopiatuta badakigu, kopiatzen denean, originalaren eta kopiaren artean, ba, jendeak e, originala nahi du, ez? Orduan, e, nik eskuin tradizionala, hau da, demokristauak oso galduta ikusten ditut, baina egia da, ziurraski, e, 2008 bosteko hauteskundetan, haiek irabaziko dituzela hauteskundeak. Ai, mila esker, eta beste galdera bat alba dut. Eskerra, eh, orduan, eh, non kokatzen da, eh, zer, zer egiten ari dira eh, botuak? Eh. Ba, eh, bueno, eskerra, bueno, daude, sozialdemokratak alde batetik, gero dago dilinka, dira da postkomunistak, baina indara eh, asko galdu dute azken, azken urteetan. Eta gero badago, ezkerreko alderdi berri bat, sortu dena, bueno, ezker, ezkertzat jotzen dena, dela e, eh, dilinkako eh, lider batek, e, eh, zara behetek, sortu duen alderdi bat, ez? Eta hau oso fenomeno kurioso da, eta hauteskunde hauetan ikusiko dugu, Turingian eta Sajonian delako bere lehen froga politikoa, eta dira hemen, hemen nolait e, eh, alderdi rojipardo bezala definitzen dena ta orduan, eh, haiek esaten dute eskuinekoak direla, ta orduan da ba. klase, klase, langile klasea babestu eh, protekzionismo ekonomikora itzuli, hau da alemaniako ekonomia babestu, baina gero migrazioaren aurka daude eh, eh, LGTBIQ politiken kontra daude eta gero eh, hau beste irakurketa bada, eskuin muturra banatuta dago Europan ezta, pronato eta antinato hau da eta eh, NATOren aliatuak direnak edo Errusiaren gandik urbiago daudenak eta eskerreko alderdi, alderdi berri hau e, Errusiaren aldekoa da, hau da, e, um, Ukraineri armak bidaltzaren aurkakoa da eta Errusiarekin e, berriro harreman diplomatikoak berreskuratu eta ordio baten aldekoa, ez? Orduan, ikusi beharko da ere alderdi berri honek daukan babesa eta alderdi berri hau prest dagoen eskuin muturrarekin gobernatzeko. eskar. Listo? Bale, <laughs> ba eskerrik asko tortzea gatik. Eta balaster arte. Bueno, ba, eskerrik asko eh, guzti hori zuen parte hartzeagatik, eskerrik asko ean eh, eri, emandako itzaldeagatik. E, eh, gogoratu, arratsaldeko zazpietan, areto honetan, Estados Unidos i Europa, en un año electoral ibeliko, itzaldi antzuteko aukera izango dugula, Ana Bost eh, kazetariaren eskutik. Bueno, muchas gracias por, eh, por la participación, muchas gracias, Anne, por supuesto, por la, por la, eh, por la conferencia. Os recordamos que a las 7 de la tarde podremos asistir aquí a la conferencia de Estados Unidos y Europa en un año electoral y bélico de la mano de la periodista Ana Bosch. Es que regasco y hasta la tarde. Mirarte.